Udan elkarrekin bidaia bat egitea erabaki zenuten zuek biek. Horretarako aurrezteko asmoz, egunero euro bat gordetzea adostu zenuten. Gaur geratu zarete diru kontuak begiratzeko, eta zuk Kerman formal bete duzu adostutakoa. Mikelek ordea, ez. Astero euro ziztrin bat Mikel, ta aurrezten duzu nekez. Baina alare aste bururo, juergatan irten zu errez. Zurito bat hor, zurito bat han, zure alegin onenez. Baina parrandak azten ditugu, eta bidaia inoiz ez. Baina bidaia ateratzen da, dirutan oso garesti, ta iritzia alatua dut, oraingoan egiazki. Gu hemen beltan geratzea ez, alduzu laguna aski, tabernaraino bidaiatzea, ere ez dago hain gaizki. Mikel tabernan bidaiatzean, berez ez da arraroan. Baina alaren nire nahietan, azpimarratzera noan. Zure ondoan bete nahi nuken, bidaia hortan ondoan, naiz prezioa handia duen, balio handiagoa. Baina udezkiak albora itzazu, horixe baita onena. De zure ondoan pasa nahi nuke, edian denbora dena. Alkola eta heroina saltu, gure golputzan badena, eta odela egingo dugu, gure bidai haundiena. Argentina zen helburuatan, gorde ditut euro batzuk. Zuk bitartean orko txuteak, ta orko tragotan zurrut. Segi horrelan droga artean, ta jausiko zara kaput. Ni joango naiz ta lasai egon, beste bat aurkituko du.
Lagun bedia izanen duzu, ziur etorkizunean, eta bidaia egingo duzu, Amerika urunean. Nik hemen bertan gelditu nahi dut, tabernaren barrenean, eta hementxe izango nauzu, zu bueltan zatozenean.